Egoinen egurrezko egiturak egiten daudoguz, edozein motako egiturak. Hortarako, bulego teknikoa daukagu. Bulego tekniko honek zuzenbide fakultatiboei, arkitektoei, ingenieroei beren proiektuetan laguntza eskaintzen dugu. Hauek egurrez kalkulatu eta ondo pentsatzeko. Gero, AB eta panel kontaminatuak geuk sortzen dugu, geuk ekoizten dugu, hauek mekanizatu, logistika antolatu eta obra montatzeko. Egoin, Euskal Herriko bioekonomia alliantzerekin guztiz alineatua dagoen enpresa da. Argi daukagu Euskal Herria dela herrialde forestal bat. Esan dezagun bioekonomiaren funtsa dela errekurtso naturalak erabiltzea. Egurra horietako garrantzitsuena da. Eta gure apostua trinkoa da, gure produktuetan materia prima bertako erabiltzea, kilometro zero materia prima erabiltzea. Eta modu hortan nolabait entorno ruraletan, gu ere baserrietatik gatozen familia gara, bertan ekonomia fijatzea. Moduren baten Egoin traktore bezala funtzionatzen du sektorean, nolabait laguntzen du sektorean, bai zebikultura aldetik, bai basoen zainketan gauzak gero eta hobe egin daitezen, gure produktuak gero eta kalitate hobea izan dezaten eta gero eta sostenigarriagoak izan daitezen.